Eguerdio, ondan hori, hemen Urbietatik, kopako lehengo partidue Gernike Samoian kontra. Parkatu, alineazioa daitxik berandu, elduna esteko eta alineazioarik. Lehenengo ligako talde batek Gerniken kontra jokatuko deu. Ia, Gernikek zelako sentsazioak datoren urtien igoteko asmoagaz gauzen, ia zelako jokoa dekogun demostretako aukera hona da. Ia, konpetituteko gai bagaren lehenengo taldeko ekipo bategaz. Da ia, zelan emoten dazkun partidue. Fase estatiko gogorrak izango die, Tutxek, Meliek, Molak, bier pioen biko du Gernikek, hau lehenengo taldie gogorra da eta bueno, Gernike sake zentroa, ona, Bok, altu, peiok irabazi saltoan, Mati baloia hartu deu, Gernikena baloie, Zerai erdizen, Kapu baloiegaz, Tairan txokien, Binartien, Belune itxura txarra dekorrek, arbitroa paren biko de hori, Belune itxura oso txarra, Belune. Ikusten dugu moduen Gernike fitxaketa berri bat indeu, segundie, Zimbabweko selekziotik, izena oinako ez dakit. Itxura, txarra duki daule zaratak hasi da, baina moten deu rekupereta hola. Hau gogorra da Tairan. Animo Tairan. Lehenengo Meli ikusko gu. Esan duten moduen hori fase estatikoak gogorrak izango die. Eure pisu asko ekie, inger asko. Ia zelan moten dakon Gernikeri. Lehenengo baloie Melien euren da. Ez dakit Tairan rekupereta den osorik oinoko. Bai, aldaketi eskatu deu. Lehenengo minutsuen Tairan, kaldera. Lehenengo Melie Zelai erdizen, Txamboien txanko. Melie estable. Txamboiek 12 12 amarragaz, 12 amabosta. Hor ondo Gernika defendi dute, Bok esku baloie, ostikoa. Ona edo. Tutxe Zanboien alde. Gernikeko zela izen. Tutxe ondo, Gernike ostuten lehenengo Tutxe. Gernike baloie, Martorell baloiegaz. Gernike baloie mantentzen. Ez dakit nundoen, ostu dindu, Zanboianakoak. Ogeta bi barruen Zanboi. Delanteruk askokatzen Zanboi. Bentajan dauz. Ondo Gernike. Defensan. Berriro delanteruek askokatzen Zanboiekoak.
Oin, lineako 10agaz, metroak ez da ez irabazten. Fuera de juego Pitetxi Gernikeri, Sanboien txako golpie. Hiru puntu sartzeko aukeri Sanboiek, palotara botateko. ¿Tienes? Sarture indeu, ustiko erreza, 0-3 markagailuen. Euren 15 3 puntu sartu deuz. Patxi ikusten gu buelte dela 15-ekora. Sudurra apurtuta ondata. Bok, Sakie, luze, peio, bile berriro. Oingoatan ondo irabazi du Sanboianakoak. Mati plaketan. Sanboiana baloie, argi. Ostiko azgu da urten. Peio bakarrik. Munduen kontra. Plaketxie. Gernikedeko baloie. Albi, baloiegaz. Albi, Martorelleri. Martorel, irun hartien plaketan. Gernikena baloie. Kapuk, ostiko azurtetako asmadeko. Ostiko luzie, ondo kapu. Eskuetara, baina ondo. Beste ostikoa Sanboianakoak. Lepoa topetan. Kapu, gogeta bi barruen. Anguloa hartzeko, zabalduin de kanpotik. Ostiko ona, zelai erdire, más o menos. Ondo baloie moi duten ostikoakin bi taldiek. Tutxe Sanboianan alde. Lehengo Tutxe Gernikek kostu indeu, fitxaje barrizek. Oingoatan irabazi dabe, baloie garbi, 12 egaz. Hor Plaketxi Gerniko delanteruek. Sarratutik eskape da purbe Sanboianakoa. Baloiari moi duten oin, lineakoakin, 6 ondo Peio plakajien. Peio berriro, eskape bintxo. Ondo Marto. Un sarratuti berriro eskape nahian, Peio plaketxo. Golpie Gerniken alde. Bo kostiko azurtetako aukeri ona, angulo ona dekor. Ostiko ona, hemen gure aurrera. Gernikentzako lehenengo Tutxe. Ondo, Gernike Tutxe irabazten. Bo Matigaz, hor perkusioa Mati irun hartien plaketan. Kapuk hori baloiarin eta deu. Bo Peio gaz, velozidadien Gernike. Peio Albi gaz, Gurutxie, Albi topetie, metroak irabazi. Baloiarin izen bida hori kapuna. Bo Mati,
Mati berriro Irunartien plaketan, golpe da hori Gerniken alde. Bo, baloiegaz berriro, Barrure, Albigaz. Ondo Gernike. Laugarren fasie, Bo bera bakarri, Leopatopetan, 2 kontra bat, oso ondo! Da entxegue Gerniken aldetik, 2 kontra 2 egon da hor, amago haintxo, da Barrure sartunde, da bestik amago janda, etxeraino 5 puntu. Manejo Arine Gernikek eskuetan, hor 3/4 ziren. Gure taloni 3/4 moduen egon da. Matiri plaketako 3 pertsona bierda esonek. Mati velozidadien. Beste 2 puntu, Bok. 7-3 marka joen. Sanboi, sake zentroa etxeko prest. Ja, luze edo labur jokatzen badaen. Aiziedeki alde. Altu ostikadie. Agustine baloie. Aldabe moduen atrape deu. Kapu delanteruekaz, Browell. Kapu delanteruek organizetan, ostikoa surtetako. Ostikoa, laburre, altue, Peio bile berriro. Peio irabazi, baloie. Kapu baloiegaz, Kapu luze, berriro Andonigaz, 3 kontra 2 dago hemen, 2 kontra 2, Patxi baloiegaz, Patxik lepoa Peiori. Peiok jaundre kostikoa, txapeli topetan. Hor txapeli topetxo jaundre, baina Mark airen hartun dagoelez dagoeta jo barruen dagoen bitxartien Mark eskatzen badoen, Gerniken Mark esaten dagoen antzako da baloie, golpie. Tutxe Sanboien alde. Euren zelaizen, Gernike tutxo atateko prest. Ondo Gernike, kanbiz egin dugu adien momentuen, Bo baloiegaz, Bo Matigaz, Mati, berriro Binartien plaketan Matiri. Kapu, sentidu aldatuko deu, Peio gaz, Peiok talonigaz berriro Binartien plakajie. Oin baloiegaz tiro, delanteruekaz, Browell, izeizi eskape deu. Berriro kanbiz egin sentidu Kapu, Peio gaz, Peio Barrure, jaundreri. Gernikena baloie, Kapuk Browellegaz berriro, fuerte hor plakaji behien Browelleri. Kapuk Patxigaz, Patxi metro batzuk irabazten. Kapuk luze Boueri, Bo Matiri, hori txartela izemiko leke, baloie jodeu. Hori arbitro desidu bideoia intentzioa azizen badan haban haitzi edo ez. Deitxutxo infrazioen dauenari arbitroak.
Gatxartela eta kotxo. Haba baloie botatiarren ez iztiarren pasetan. 10 minutsu kanpora. Gerdinken aldeko golpie, tutxera, bok. 22 barruen sartu dugu hori baloie. Aukera hona Gerdinken txako. Tutx kompleto hain Gernikek. Ondo, irabazitxe hor. Mola, Gernike, Formedeu. Metroak irabazten. Baloi ez dakit oin ostu askuen edo ez. Bai, ostu izkue. Ostikoa, Sanboi. Urtetako, Gerniken alde tutxe. 22 txik hurbil. Streaming bidez hauzien parkatu problema teknikoak egon die. Azkenien lortu, ipintxie. Zazpite iru, guaz, Gernike irabazten doie. Sanboiekoa kontxa eta txartel hori ze Sanboieko alieri. Tutxe Gerniken alde, atxie, Martogaz. Segundie bakarri bera. Hor golpe onda Gerniken aldetik. Kapu sentido aldatu. Hor bentaka handoa Albi. Eta, ez da heldu, Gernikena baloie. Kapu, delanteruekaz. Palo atarantza gitxike. Atxera bok ostikoa. Da jaundre da patxi. Aban pite deu hor boti egaz paparrin edo ez dakit nure montxon da ban egin jau. Baina Gernike jokaldiz oso ondo, jenti atraidu dugu hor punture da eskinaten ez dago inor. Bok ondo ikusi dugu eskinan bi kontra bat. Gernikeko bi euren baten kontra ondi hori baloi hartzeko da suerte txarragaz aban egin jau Gernikekoak. Baina bueno, urrengo baten urtengo dugu. Sanboi urtetan bote prontoan. Kapu baloie. Kapu denporie pintzetako, bera guda hori itxeko. Apan handerra. Ando apeio bile, berriro. Bo baloie. Zer? Aban Gernikena. Beste mele bat, hau bigarrena da pentsete hot. Bizek esan boianak inzen dire. Leheneko estable egon da, ia hau bigarrena. Hori melie derrumbe bine. Berriro melie, Gernike, Sanboiaren alde. Oingotan, estable da hori melie, jauzin da berriro pilierrak. Hori zazpizek, hori ezin lehein, horre zazpizek. Bo, denporideko, beragudan nahitzeko. Apan handerra berriro. Metro asko irabazi bari, peiok irabazi hori baloie. Albi baloiegaz.
Albiri plakeu. Gernike baloie, tranquil. Marto binartien plaketan. Gernike baloie. Browell baloiegaz. Kapuk, beste apanander bat, eskinara. Mati baloiegaz. Albi korri duten. Hori plakaji apurbet altu izen da, ventaja Gerniken txako, baloiege segundiek. Hori baloie oinarine izen bida. Browell, velozida, oi, plakaje, hori Browellek endu de aurretik. Bok atzera, ventajara buelteko gara, hori plakaji albiri gintxina altu. Golpi Gerniken alde, plakaje altu gaitxik, aizie kontran, guztiko ona bok, aseguretan, eure gogeta bi barruen. Beste tuts bat Gerniken txako. Atxien, fizaje barrizegaz, ondo irabazitxe. Transmiti dute baloie, Gernikek baloie hori plakadora ez da urtetan. Ez dakiz epite dauen, baina Gerniken kontra. Melie, Sanboien alde. Melie, Sanboiena. Sanboi oingotan sakatzen. Horre, primera linea kaltxeta dauz. Golpe Sanboien alde. Ostikoa, Sanboiena. Ostiko eskastxue da. Oinoko euren zela izen dauz. Baloie tutxe euren txako. Iruko tutxe batan tutxe irabazi da eurrien, reduzi die, pas eskasa behatzi zena, delanteroek igoten, ostikoaz Sanboi, bori eskuetan, bok pentsetako denporie, bok txapelie, helduko da, ez, bai, hartun deu, eskape egin deu, Patxiri ostikoa, Patxi, ostikoa Montxo da kanpora jundako, baina ondo Gernike, horrok igu beste entxegu bat, penie. Tutxe, Sanboien alde oingo datan 5 metrora, euren zela izen.
Hartun da espulsado berriro. Tutxe atxien, ondo irabazitze Zamoianakoak, batxizek izkin. Ondo, Albi hor, baina bentaja pitetxie Zanboiekoari. Albi ezin jatiz hartu da ladino. Ustikoak atxetik urten deu. Hasiko baloie Gernikentzako txutauen lekutik, Zanboiekoak. Lehengo Melie Gerniken alde. Baloie Gernikena, Matik eskuetan, Kapugaz, Kapuk Andonigaz, Andoni ondo, jokaldize, Albi lepoa topetan, Kapuk hori baloiarin, Agustine Barrure, Gernike berrio baloiegaz, Albi, ondo, ostiko hona hori, jaunderentzako, zer? Esteu itxi jokaldize ama itxen bez bentajan. Pendie hori Albin ostikoa inger gehiago askungo bazan. Golpie Gerniken alde, bo ostikoa tutxera botateko aukeri, Metro asko irabazten bo. 5 metrora, ipinideu baloie. Tutxe Gerniken alde, delanteru bierreitzeko aukeri, Erdizen Tutxe, ondo irabazitxe, hor mola formeta dau. Marto sartu dabe bai. Gernike sakatzen, metro batzuk irabazten. Bierren bida hor. Bentajan dago Gernike. Zakiz epite, baina bentajan dago Gernike. Bok berriro tutxera. Beste tutx bat Gerniken alde, 5 metrora. Gerniko delanteruek hor, ze jokaldi dengo den pentsetan dabiz. Badoi ez tutxera. Atxien tutxe. Marto gaz, Marto kurten. Esteu poseu. Esteu pose. Baina ondo Marto. Segiduen urtetan. Sorpresi topetan, baina ondo Zanboiekoak horre etxi posetan. Gernikek oso ondo, 3 aukera aukide dauzen txegu sartzeko, helduko da.
Ondo Peio hor. Plakaji egin deu. Ondo Gernike hor. Plaketan. Ui, 6 oin be taponetxi, Justo en esa no puede. Pero si hacemos nosotros sí, Pero nosotros sí. Tutxe Gerniken alde. Atxien Tutxe. Aldao moduen Palmide deu, Kapuk. Andoni Gaz, Andonik apurtuko dugu horrekoa. Ondo Montxi Andoniri oingotan. Pas eskasa kapuna, baina Peio. Hori plakaje altu izen da, berriro, bigarren biderrez. Gerniken da baloie, Denpori Gaz, Browell plaketako bi pertsona bierda bez. Gerniken da baloie. Kapu kostikoa, lepoa topetan. Albi bi edoa. Izeize Albi hartu deu. Ondo Agustin. Oinamen floteuen bidezkerreran txagiz hau dieta. Grazizek urten dagoela. Ostikoa gaz lepoa topetan Gernikeri. Bo ondo koloketa. Bo kostikoa. Euren amarrari eskuetara. Amarrak 15 gaz, beste zian txadoie, barrutik izkin. Andoni baloie pesketan, hor egon da. Ostikoa lepoa topetan, direkto urten da horrek. Gernikentzako baloie. Kapuk harinatara. Aban behin dugu hor. Aban pite deu. Gerniken abana. Beste mele bat, Samoien alde. Ondo Gernike horre usten. Sakatzen be bai. Samoiekoak atabe baloie. Aban hor, Albi baloie gaz. Albi lepoa topetan berriro. Ondo Albi eusten, Peio baloie. Gerniken da baloie, Kapukarin jokatu hori, lepoa topetan, bo, bi kontra bat dago hemen, bi kontra bat. Jaundre, barrure. Kanporen haitxiatara, baina Gernike Kapu baloie gaz, Kapu mati gaz. Andonik, lurrera. Jaundre Karin jokatu deu. Horra 10 metroa estiegon, plakauen Gernikekoari, bentajari pesteu piteu, da ganera golpie kontran pitetxe Gernikeri.
Bueno, Tutxe, Gernike Zamoien alde. Tutxe, Zamoien alde. Lau jokalari gaz. Atxien Tutxe, Marto kondo, Marto. Horre... Bai, penia izen da hori. Mati plaketan. Berbaitxiarren pitetxo golpe. Arbitroa kapitaine eta jokalari berbait nagoena berbetan dago. Bakizu moden hemen arbitroari bakarrik altxoin berba kapitainek. Da beste inok eitzen batxon berba. Konsekuentzizek aldauzokin. Hemen jokaldizen ikusi gonbo duen. Abizoan bakarrik geratu da. Golpi Gerniken alde. Berbaitxiarren. 3 puntu bi ebo. 10 eta 3 ipintzeko markagailuen sartu ezkero. Ez, kanpora urten da, ondo junda, baina aizie da justo eskumerantza. Bueno, Zamoiek euren zelaitxik bote pronto urtemiko deu. Ostiko, Zamoi urtetan. Peio kartun deu, Peio kapuri. Kapuk, ostikoa, ondo, bote behin jau barruen, hasi que ondo. Penia hogeta bire zen ez dagoela bote, baina. Ondo topeta Kapu lepoa. Tutxe, Zamoien alde. Tutxe irabazi, Zamoie, Gernike hor plaketan euren delanteruek. Ostiko azgu da urten Zamoiekoak. Ostikoa Martori eskuetara, Martok plakeo intxie, binartien. Gernike baloie, Kapuk. Kapuk Brauele gaz, Brauele beste topete bat. Hori bota inda hori jokalarize Zamoiekoa. Gernike deko baloie. Kapuk ostikoa. Nordabile, Marto. Da, Albi baloie. Kapuk, beste ostiko bat. Ai, peniez lopatxo la topeu. Hauren aliek ostikoa. Gurutzatute, patxiri topetan. Bori baloie, kanpora doa, zuzenien, urtengo da, ez da urten, hor geratu de. Bok anuleu. Buena, Nino. Bote pronto a surtetako prest. Ostiko eskasa da hori. Andoni plaketan hor, ondo Andoni.
Delanteruek asoin, ondo Browell da Pat, ez dakit nori zendan bestie. Miguel. Ai, lepoa topedador, ondo peio, plakajien. Oinen baloi harine eurek. Ai, da euren 6 entxegue. Ondo mobidu da baloia alde batetik bestera. Da entxegue lortu da. Beste 2 puntu, 7-10 markagailuen. Ja denpora askorik ez da faltelen osatizan baitzeko. Bo, sake zentroa ditzeko. Sake Lucie. Marto, ondo Marto. Zanboi, ostikoa surtetako berriro, behatzizek. Daurek irazia da baloie, ostikoan. Beste ostiko bat. Boda hor. Gernike baloie. Kapuk. Brau. Jokoz kanpo urten dugu horrek de jokalaize, Kapukarin jokatu deu. Hor berriro ez dauz 10 metrora. Ja bigarren biderra. Txartel hori ze, 10 metrora ez egotiarren euren talonia ere. 10 minutsu kanpoan. Bo, kanpora zuzenien, atxeden aldire, 7-10 markagailuen. Ondo, Gernike, arpeize moten lehengo taldeko ekipo baten kontra. 3 aukera aukide zoren txego esartzeko Gernikek. Ia, bigarren zati honetan, ze paseten dan, da, bueltan gauz. Bueltan gauz, hemen bigarren zati zen. 7-10 markagailuen. Gernike lehengo zati zen arpeizen moten. Ia, bigarren zati honetan beste entxego utzu eta sartzen bagun. Gernikek ez du moten aldaketarik indoenik. Zanboie, baloie, atateko sake zentroa.
Gernikeko delanteruek hemen eskarreko aldien egon dira, doin eskumenan txapasei die. Saque de centroa ona, Laburre da altue, Andoni Bille, Abane ineu. Ondo Andoni hor, por si acaso, baloi hartzen berriro, bentajarik ez emoteko aurreri. Melie esan baien alde. Con Mulet. Txino sartu da hemen Gerniken jokatzen man Pilierra Argentinue, euren taldien. Sanboie baloia irabazi deu, sakatzen dabiz oin bai metroak irabazten. Gireu egin da Melie, orden berriro repetidu biko da. Berriro repetiduko da Melie. Sanboien alde, oingotan be. Oingotan argi irabazi dabe. Oingotan ez da bezakatzen. Baloie eskape indako eskuetatik. Marto, ondo Marto hor plaketan. Mati plaketan, Browell egaz. Ondo Gerniko delanteru hor plaketan be bai. Beste fase bat. Gernikena baloie. Kapu kostikoa, lepoa topetan, hor ez da inor, ostiko nada hori, metroak irabazteko. Hogeita bi barron geratu hori baloie, euren amabostak izkin. Metroak irabazi. Lepoa topeu, peio plakeu. Oin delanteruekaz, ondo Agustin da Browell, baloi ostu, ez tego ostu Browellek. Baloi harine oingoatan Sanboianak. Sanboiek oinoko baloie. Bostagaz, bostak lepoa topetan. Amabize, amabostagaz. Plakaji Gernike. Ondo peio plakajien. Browell, Marto pesketan. Gernikena baloie. Ondo Marto. Defentsan bien ona Gernikek. Bostikoaz metro batzuk irabazteko aukerie. Tutxe Gernikentzako. Tutxe Gerniken alde, atxien, ondo aguanteta. Ez die sartzen orduen ez dago molik. Oin bai, oin mola dau. Hor bi erran bida oin. Hori bosta belurrien dauena. Golpi Gerniken alde. Bodinho palo atara guda la bota.
3 puntu sartzeko aukeri, Oingotan aizie aldedeko. Barrue da hori, beste 3 puntu bok, 10 eta 10 markagailuen, A2. Atadeu centro, saque centro a Pello. Gernikena baloie. Buah, harrikadi itxela. Bo, kostiko gazaldau moduen, kostiko nada eskinara, boteu, ai, penie kanporesta lain. Ondo, Gernike. Tutxe Gerniken alde, euren zelaizen. Tutxe atxien berriro. Oingotan harin jokatu daude. Bo, Mati lepoa oso ondo. Patxi baloiegaz. Patxi metrok irabazten. Ondo Patxi. Andoni baloiegaz. Andoni delanterueri, lepoa topetan, kapu luze, Browell. Browell bat kendu, bik kendu, plaketxie. Kapu berriro baloiegaz. Bo, ostikoa. Andoni, topetan baloie. Ai, penie, beste ostiko bat euren 15. Ostiko luzia, gota bitik kanpo. Ondo, Gernike baloie mogi duten alde batetik bestera. Beste touch bat Gerniken alde. Ondo, Patxi, hor baloiaz metroak irabazten bat plaketan okinduen bitxartien. Tutxe Gerniken alde, Simba. Ondo, Simba. Oingo, Melie mola aurrean txadoie. Hor golpe egonda esanekenik. Kapu baloiegaz. Fuera de juego dauz danak. Marto baloiegaz. Kapu Browell binartien plakebida beti. Kapu berribarin jokatzen Matigaz. Txino plaketxor. Gernikena baloie de momento. Kapu Andonigaz. Ai, penie atxerantxador baloie. Atxerantxador, ibaloie da aban piteten deu. Zein, nik zeikusi da ben. Beste mele bat Sanboien alde oingotan. Sanboieko bateki baloie, txakatzen oingotan. Golpe Gerniken kontra lehenengo linea altxedalako.
Ondo dago. Golpi tutxera botatoko aukeria euren amagostak, ostiko eskasa da hori. Hemen gure aurrien tutxe, zelai erditzen justo. Rubizoa gaz! Rubizoa! Rubizoa! Gernikek ostu du baloie. Ondo hor perkusioan, plakajo nahi, bai, itxela plakaji ebin artien. Gernikeko baloie. Browell baloiegaz, berrio binartien plaketan hori. Ondo Simba garbitzen hori. Ez dugu garbitzu. Beste 3 puntu sartzeko aukeri deko Gernikek. Palo atara dino bok. Zelai erditzi más o menos. Ostiko luzi da hau. Ez da helduko. Bai, justuen heldu da. Da barrure beste 3 puntu. 13-10 markagailuen. Gernika aurretik. Amagostako ingoetan luze bat adeu. Agustinek. Ondo mantenidu baloie. Kapu delanterok organizetan. Ostiko gaz urtetako kapu. Zanboieko amagosta, irudi hemen, 2 oin. Ondo peio hor plaketan. Ondo Simba hor plaketan. Oinari jokatzen Zanboiekoak hor pantalla. Mati garbitzu, no Mati, zako viaje montxon. Bok, leopatopetan, ez da inor bezamen. Oro eta bibarren sartu da. Arbide, lingerra dino ez dela sartu nogu eta bibarruen. Justuen egon da. Gernikek aldaketa bat ingo deu. Roque, txeko jokalarize. Da, kanpora doa. Barto doa kanpora. Da, Roque barrure. Tutxez ¡amagao! Eso es golpe. Ostikoa surten dut Zanboiek. Tutxe, Gerniken alde.
Zinbak ondo irabazi hori baloie, kapu gaz, kapu mati gaz. Matik irun hartien plake bitxie. Ondo andoni. Hori plakaji legala ez dakit izen badan. Bok izkin, barrurantza itxeko, plaketxie. Kapu berrio Brauwell berrio topete, beste topete bat, ez da izan magarrena. Kapu sentidu aldatu, Albi gaz, Albi lepoa, ai, pei hori, ez dako jauzi, ostikoa aldago moden. Plaketxie, da golpe, kontran. Chino habrá entrado y habrá estado 14. Al 2 lanzaba amarillo. Para la pelea. Por eso ha venido de ahí antes. María. Bori txartel hori zatatxie. 10 minutxo gomiko du kanpoan. Charlie sartu da. Da urten Patxi. Patxi urten da, Charlie sartun. Tutxe Zanboian akatxien irabazi. Do Charlie lehenengo plakajien, oraban egon da. Zanboian beste aldaketa bat, 7 urteten da. Melie Gerniken alde. Onterrun behin da, euren bata. Palo eta sartzeko beste 3 puntu. Oin ez da hubo, no txuteko deu, kapuk edo txuteko deu. Kapu, kapitan. Beste 3 puntu sartzeko aukeri, Berrogei metrora, más o menos, ustikoa.
Buena, beste 3 puntu Gernikentzako. 16 eta 10 markagailuen. Ostiko eskasa Albiri eskuetara. Gernike baloiegaz, kapu Ostikoa. Ostiko da hori. Peio plaketan beti. Lurreti pasetxo ondo. Ondo Mati, hori bota inda. Txino baloiegaz, hau gogorra da, beti zen da gogorra. Oingo Tanani jokatzen Samoi. Lineakoak az, velozidadan datoz honek. Ondo Charlie da Albi. Dena oine Organiz eta Gernikeko defentsie. Ondo plaketan hor. Agustin Jerizkin. Andoni beti bai plaketan. Browell ondo. Zabaltzen oin lineakoakin, Matik plakaje gogorra. Ondo hor defentsan Gernike. Igoten da eurek baloiari nahi zendabe pase da, ez da ondo paseu. Ondo Albi horrez ginean zarratzen da harin igoten. Hori tutxe Gernikena, ez da? Mikel? Bai, Gerniken tutxe da hori. Ondo defentsan Gernike. Aban pite deu. Zanbaieko antxako Melie. Hor sakatzen dauz harin jau Melien. Hor harin jau sakatu da, Arbitroak Meliegu da apurben mobidu, basa apurtxo dagoela hor da. Berrio Melie, Zanboien alde. Oingoatan estable dago. Golpe Gerniken kontra. Tutxera Zanboi. Amar metrora, más o menos, Tutxe Zanboiekoak. Eurrien Tutxe, mola forme dabe. Gitxike aurrean txadoaz.
Zozer piteo arbitroak. Gerniken alde golpie. Ez dakit segaitzi, baina Gerniken alde. Ostiko ona, zelai erdi zen. Oso ostiko ona kapuk. Hor ikustegu Miguel, min hartun da apurbet. Denpori pareta dau. Rekupere da Miguel. Tutxe Gerniken alde. Ondo irabazitz ezin bakor. Beste mol bat, Zamboian akoin sakatzen. Golpe oin Gerniken kontra. Beste 10 metro berbetiarren. Hogeta bi lerrotik urbil dauz, oin batan. Hogeta bi kanpoan. Tutxe Zamboien alde. Bo badator berriro barrure, 10 minutxo pase die. Tutxe Zamboiena, izkin horre hurrien. Hor plakaji ez da nik hori zeintxon, zinbari. Txartel hori ze Gerniko jokalari zeri. Tutxe Zamboiekoak 5 metrora. Hau tutxe importantia da. Ondo defendidu bidau tutxe. Hor molien ikusten gure ginara asko dikiela. Kapde sartzen da barrure. Kapun ordez. Tutxe, eurrien, mola. Ondo Gernike, hori mola kanporan txabotaten. Hor jente asko dago, eskinan ez da inorbez. Bentaja da Zamboien alde.
Aldo moduen defendi dute hor Gernikek mola. Golpe egin dabe. Hor boti eskapeako Sanboianako bateri, boti pintzen da hil. Mele dino Sanboi. Eder dator bueltan. Albin ordez. Bat gitxi gure taloni kanpoan dagoelez. Talona bat bigu. Belerako, ordena Albi urten da. Hor sakatzen dauz denpori baino harin jau nire ustez. Ondo, Gernikek hor defentsan. Sartu nien jau barruen, entxegue, Sanboianakoa. Amasei eta amabos, de momento markagailuen, 2 puntu sartzeko aukeri dekoin Sanboianak. Beste 2 puntu. Amasei da amazazpi markagailuen. Oinoko denpori edau. Bo, berriro, saque de zentroa. Saque de zentroa, Peio Bille. Luzea eta doengoan, Peiok, ondo. Euren zela izen, Tutxe Gerniken alde. Tutxe, Eder ratateko prest, Eurrien Agustinegaz. Jaundre Bori, Bo Matiri. Matik, metro batzuk irabazten, Roke garbitzen. Jaundre, delanterukaz, Birrien. Peio Baloiegaz, Kapde garbitzen. Browell, eripaseko txo. Browell, beste topete bat, 2. Baloi harine, Bo Mati Agustin apurtzen, plaketxie, Abarin zenbida, Mati, plake dabe, hori plakadora ez da urtetan. Beste 2 puntu sartzeko aukeri Gernikek.
Bai, beste 2 puntu. Bategaitxik aurretik. 18 da 17, Gernike. Oie, parkatu 19 da 17. Bigaitxik aurretik. Oinoko 8 minutxu edo falteko die. Andoni, baloiegaz. Mati, baloie. Plaketxie, atzerantza, 22 barruen gauz. Jaundrek, ostiko luzie, altue, ostiko nadori. Línea, por favor, todos los saques de centro salen delante. Tutxe, Samoien alde. Samoieko jokalari bat, Lurrien, min hartunde. Moten dugu rekupere dela. Tutxe, Samoien alde. Aurren jokatu da, Ondo, Jaundre hor bizi-bizi ez dakizan ostu da hori baloie, ostiko luzie. Harine da Jaundre. Izki entxo. Hori hor parebide. Ondo, Simba. Eder peskan, ez dau peskeu. Hau, defendidu bida. Andoni da peion artien plaketan. Andoni berriro plaketan. Ondo, Gernike. Ondo, Simba. Oinarin jokatzen Sanboi. Berriro euren 13 handize da hori. Delanteruek azoin, txinoaz, ondo paretxe txinori. Golpe Gerniken kontra. Tutxera botako dabe. Tutxe Sanboien alde. Minutxu importanti dionek. Azkenengo minutxuek. Hemen irabazten die galtzen die partiduek. Albi berriro dator bueltan.
Ja 10 minutxo pase dire gure talonia espulsa benetik, orduen Albi sartu da berriro. Eder be barruan geratzen da. Ez dakit zapazeten da, arbitroa delegau egaz dau berbetan. Eure, pekantxeta dauz, hemen jokalari batzuk ikusten guz gemeloak ez diretan. Partidu erreza ez da hau. Bueno, badoie, Tutxe, Sanboien alde. Tutxe irabazi daue. Ondo, Charlie, plaketan. Hori botan bide. Bota daue. Ondo, Andoni. Txino, baloiegaz, Eder plaketan. Oin eurek lineakoakin jokatzen. Charlie, ondo Charlie, Peio. Roque laguntzen plakajien, ondo. Ondo Simba. Ondo Simba. Browell eta ondo. Eder pesketan da hori baloie, ez? Kampoan dau. Charlie berriro plaketan. Andoni berriro pesketan. Atzera jokatzen eurek. Defensi igoten. Peio plaketan, pesketan bebai, ez dau peskeu. Roque plakajien, Browell egaz. Pikan gobien eurek. Eder plaketan. Ez dakit zemagarren fasi edan. Ondo, Gernike golpi euren alde. Defensa oso ona Gernike. Zazpi fase edo gehi zain da eurek eta Gernike defensan fuerte. Bota indire eurek da Gerniken aldeko golpie. Tutxera bok. Ostiko hona da hori. Tutxe Gerniken alde. Ondo, Tutxe irabazitxe. Golpe Gerniken kontra. Bat sartu da Tutxien da, bat ez da urten. Harin jokatzen dabe. Charlie, ondo, topera dabil Charlie. 10 plakaje doin dauz ja. Ondo, Peio, beste horrepe, beste 20 plakaje doingo da zen. Arpeizen golpi hartu deu Peiok. Ez dakiz ezein eurek. Ondo Roque. Bota inda hori. Hori plaka benbida, Simba hor dau beti. Jaundre plaketan. Metro asko da bizi da, azten bengoatan. Atzean txadoa ladino baloie. Eurena da oinoko baloie. Golpe Gerniken kontra. Ez urtetiarren.
Golpi Gerniken kontra, Pablo Ataradiño. Sartu ezkero aurretik ipiniko die, 19-20. Ostiko erreza da, printzipioz, ia ze paseten dan. Ez deuz hartun, ostiko erreza izen da, eta Gernikek irabazi indeu 19-17 lehenengo División de Honorreko talde bateri. Arpeize moten Gernike, partidu oso ona itzen, Zamboianak fuerte etordie, baina Gernike oineko fuertiago egon da. Emoten deu igoteko aukeri dekogu eta igoten magaren konpetiduteko bagauz emoten dugu honen gaztaldi egaz. Da partidu oso kompletu Gerniken aldetik, Zamboian oso fuerte, Gernike melietan, honetan kategorizetan apurutxu eta injergan faltan, baina bueno, partidu kompletu da Gerniken garaipena. 19-17, da hurrengo partiduen gauz. Eskerrik asko da nori.